Leire Bilbao naiz, Logelan Logale kantataren libreto egilea. Ni Iago Bastiazaran naiz, kantataren musika idatzi duena. Gai bezala hartu dugu loa, hau da denok berdintzen gaituen zerbait. Eta noski, gero, amets egiten dugu, batzutan begiak itxita eta beste batzutan begiak zabalik. Kantataren trama da, haur bat lotaratzen denetik esnatzen den arte. Hori da, epe hortan gertatuko da dena. Eta bidean ezagutuko ditu ametsak edo erreala izan daiteken beste pertsonai batzuk, ez? Bueno, lotan egoten garen bitartean edo erdilo gauden horretan, askotan guk geure buruarekin elkarrizketa bat izaten dugu. Eta orduan bera dago, bidaia horretan edo momentu epe horretan, hainbat gauza deskubritzen bere barnekoak direnak, ez? Eta orduan badu misterio puntu bat, badu humoretik, baditu puntu surrealistak eta poetikoak ere bai. Kantata honen gauza bereizgarritako bat nire sorkuntzan, esan zegoen, izan da kolektiboan sortze hori, ez? Ez genekin nola lan egiten zuen batak bestearekin, ez? Leire okerrez banago ohituta zegoen musika bat jaso eta berak hitzak ipintzea, eta ni berriz ohitura daukat hitzen gainean musika ere ikitzea. Eta orduan oso prozesu ezberdina izan da kolektiboan sortzea, eta polita. Kantata honen ederra da hainbat umek parte hartuko dutela, 1300 bat ume gitxi gora bera, butakak gainezka egongo dira, beste milaka ikuslerekin, eta familiak. Eta honetarako beren beregi sortutako istorio batekin, gaur egun sortutako istorio batekin. Euskara hutsean izango da, kantata, baita ere urte oso batean landu duten zerbait da, hau da ez da azken momentuan ikasi dituzten kanta batzuk abestera, baizik eta prozesu luzea izan da. Lehen izan duguna, oso kolektiboa handi batek egindako lan bat dela, gurea da ikusten dena edo ikusten ez dena, ez dakit, baina obraren sorrera eman duena, eta horren inguruan talde handi bat mugitu dela, eta hori izango da gu oain sorprendituko gaituna, ez? Ez dakigu emaitza, guk badakigu paperean nola ikusten den, baina gero errealitatera emango dutenak, milaka aurro horiek izango dira. Eta orkestrak eman digun aukera zoragarri honekin, ez? Ze ari dira gozatzen, baina ikasten. Igual, agian joan dira orkestraren kontzertu bat entzutera inoiz, baina ez da berdina zu orkestraren parte izatea, ez? Eta zederra da, umeak euskeraz abesten entzutea Euskadiko orkestrarekin, eta agian egun horretan bat erabakitzen du musikari izatea. Edo abes batzan batean abesten hastea, ez? Hori da, eta abes batzek Euskal Herrian daukaten tradizio ederrarekin jarraitzea. Ze badakizu, kantatzen duen herria, ez da inoiziko. Proiektu honetan parte hartzeko gonbidapena iritsi zitzaigunean, alde batetik gogotsu eta beste aldetik ere, beldur pixka batekin, inoiz ez degulako horrelako proiektu batean parte hartu. Joan gara poliki-poliki abesti berri bat jartzen astero, baina egia da hasieratik planteatu dugu 10 abestia zirela, koreografia batekin, orduan lan izugarria izan dugu horratzean. Baina aurrek izugarrizko lana egin dute eta ilusio handiarekin eta azkenean ez dugu askotan horrelako aukera izango Euskadiko orkestrarekin kantatu ahal izateko, ez? Orduan, aprobetxatu dugu eta gozatuko dugu, seguru. Pentsatu nuen lan asko zela, baina ez nuen hartu marroi bat bezala, pozik hartu nuen, eta Euskadiko orkestrarekin egongo gea, eta niri proiektu superpolit bat iruditzen zait. Klasen egiten dugun beste gauza desberdina da, eta oso divertigarria izan da proiektu hau. Oso kontentu nago ze niri gustatzen zait asko musika. Hasieran lotxa pizka edo geneukan, baina oso polita izan da. Bai, pizka bat lotxa ematen zait, baina divertigarria. Oso pozik guztiok abestu dugulako juntu. Taldean bestea iruditu zait, esperientzia oso polita eta divertigarria. Ere beste eskolekin abestea, niretzat oso polita izan da. Pozik sentitu naiz, ze gustatzen zait
jendearekin abestea. Bestiak prestatzea polita izan da, eta gero eskulanak gehiena gustatu zaidana. Musika horietara, aldiazan izar batetik bestera. Azkenean prozesu ezberdin bada, ez gaude ohituta horrelako proiektuak egitera, gainera kasu honetan orkestrarekin, beste ikastetxeko ikasle batzuekin, orduan talde lan bat ere dago, eta horrelako proiektuek gauza on asko ematen die ikasleei, errespetuan, talde lanean. Honek daukan interdisziplinaartasuna itzela da, eta beste ikasgaiekin lotu alda oso erraz, eta lanketa politak eta sakonak egin aldira kantu koralaren bitartez. Ez da proiektu politagoarik, hau da, hasieratik bukaeraraino dauka bide nahiko polita 5-6 hilabete eman ditugu lanean, eta gero bukatzeko dau kontzertu bat non danok ikusten dugu gure burua importanteak garela proiektu honetarako. Historia doa, ume bat ezin duela lo egin gauean, eta orkestrarekin eta koroarekin egiten dugu abesti desberdinak esplikatzeko nola sentitzen da. Oso ondo, gainera ez du jende askok izan aukera hemen abesteko aukera. Eta guk izatea niretzat premio bada. Osea, ni errepikatzeko prest. Oso esperientzia polita izan da, oso ondo pasa dut, eta oso giro ona. Lehenengo aldia da hain kontzertu handia egiten dutela. Eszenaria kriston handia da eta oso polita izan da dena. Egin duenak da un artista de musikatze. Oso ondo atera da eta musikariak eta oso ondo egin dute dena.
maindire artean barneratzea gutun zuri batean sartzea bezala da. Ez dakizu nora eramango zaituen loaren postariak. Gutun bat, gutun bi, zerrekarriko didazu niri. Hiru gutun, lau gutun, loa dut kutxun. Airetun, txikitun, loa dut kutxun. Airetun, txikitun, loa dut kutxun. Nor da? Zertara zatoz? Nor da? Zertara zatoz? Zertara zatoz? Nor da? Zertara zatoz? Nor da? Zertara zatoz? Oi. Gaur ezin dut lorik egin.
Ara burkoa eta lumatxe astindu ditut. Eroso jartzen saiatu naiz. Lotarako postura egokia bilatzen. Aleinak eta bi egin ditut. Baina enau loak menperatzen. Nire ahoa kobazulo bat bezala zabaldu da. Eta arrausi egin dut. Baina ba. Arrausi zabal eta sakona. Ezin dut lorik hartu. Ta itxi ditut begiak, hortxe, fuerte, holaxe. Baina ez dut lorik hartzen. Gau ez dena aldatzen da. Gau ez dena da handiagoa, eta txikiagoa. Gau ez dena entzuten da desberdin. Eta usaindu ere bai. Eta ez da espazio edo lekua bakarrik aldatzen dena, ez. Denbora ere bai. Gau ez orduek ez dituzte 60 minutu, minutuek ez dituzten bezala 60 segundu. Gauaren unibertsoan espazioak eta denborak beste dimentsio bat hartzen dute. Egun intensoa izan delako amaren gogoko kafea bezala. Agin bat erori zaidalako eta mingainaren puntarekin ukitzen dudalako utxunea. Zulo beltz bat daukodalako ahosapaian. Eta hori gutxi ez eta ez ditpa esan aitak usteko agina burkoaren azpian. Torriko zaidala Maritxu teilatuko olako anguna mantangorri txiki. Maritxu teilatuko baiza etorriko zaitiri. Bueno, hori, esan dit aitak.
Eta begira, aitari kasu egitearren eta kontra egiten ez dela pentsatu dezan, utzi dut bai, agina, burkoaren azpian, baina hilarraren eta printzesaren ipuinean bezala gertatzen zait. Izan daiteke munduko burkorik erosoena, baina, jak, hortxe nabaritzen dudala, hilarra, diot, agina, harriko eskor bat bailitzan. Eta ezin lorik egin. Ze izan da hori? Haize bola da. Gau ontza igual. Belezaharren bat. Bai. Gauerdiko kanpaiak kantuan ta ni oraindik esna. Nortzara?
gauaren eta iluntasunaren erregea. Edo beste modu batera esan da, gaueko geinua. Ni naiz gaueko. Edo nahiago baduzu, gaua bera. Eta gauerdiko kanpaiek jo, eta egunak argitu arte. Nik agintzen dut, hemen eta orain. Etzenuen gaur gauean, zeo zer berezia egiteko asmorik izango ez da. Gauez beren aldrebeskeriak egiten dituzten gazteak, nirekin eramatea atsegin dut. Eta gauari beldurrik ez diola esaten dabilen hori zigortzea. Errespeturik gabe, lotxagabekeriak egiten dabilena. Badakizu gaua banatzen da lo egiten dutenen eta lo egiten ez dutenen artean. Tira, amets egiten dutenen eta amets egiten ez dutenen artean ere bai. Baina hori beste kontu bat da. Badira eta esna ere amets egiten dutenak. Gau askotatik ezagutzen zaitutzu. Zure ohe ondotxoan esertzen naiz, izara eta lumatxa ere opotzeraino igotzen dizkizut, eta ametxetan murgil zaitezen zain geratzen naiz. Ez dizut esan, gaueko geinua naizela. Gauerditik eta egunak argitu arte nik agintzen dut, sasi guztien gainetik eta hodei guztien azpitik. Gauez, zue gizakitxok, etxean geratu behar duzue, hoixe baita zuen babeslekua. Eta ordu horietan etxetik kanpora zerbait egitera ausartzen direnak, nire atzaparretan harrapatuta geratzen dira. Kontatuko dizut istorio bat? Bale, Leokadiren istorioa ezagutzen duzu, ez? Ikusi dituzu inoiz, herriko elizako dorrean dauden 3 gargolak. Gargola horiek, duela asko, zu bezalako gazteak ziren. Gauerdiko 12 atzera, herriko elizako dorreari 3 buelta ematera ausartu zirenak, ohar eta abisu guztiei muzin eginez. Gaueko eta zer gertatu zitzaien? Harrituta geratu zirela. Harritu hitzaren erarik harrigarrienean. Harri bihurtuta. Gargola batzuen antzera alegia. Hori da.
dizut, gauerdiko 12etatik atzera, herriko elizako dorreari 3 buelta emateagatik. Orduan, gaueko, zu mamua zara? Eta nork esan dizu zuri, ni mamu bat naizenik, nork? Ametsak dira, bizirik daudenak. Jakizu, mukizu, ametsa ere, animalia konpainia bat dela. Animalia konpainia bat, txakurra eta katua bezala esan nahi duzu. Baina itxoin, horrek esan nahi du, ametsetan nagoela. Ez, honek ezin du ametxe bat izan. Gainera, ametxek ez dute bat ere usaiek eta barkatuko didazu gaueko jauna, baina zuk oso usai txarra daukazu. Lotxagabe alakoa. Ez zinen zu izango zehozer eskapatu zaizuna, ezta? Bai, zea, bai, hoixe zea, atzeko zea. Zertan ari naiz? Ez dut ulertzen. Ez dut tutik ulertzen. Gaur egun intensoa izan dut. Enaiz dutxatu. Agin bat erori zait, eta hori gutxi ez, eta ezin dut lorik egin. Aizu, gaueko jauna. Ez zara nire itzala izango ez da. Hori da. Nire itzala zara zu. Aizu, eta nora joaten da itzala lotan gaudenetan? Ba, deskantzatzera. Egun guztian atzetik ibili ondoren nekatuta behar duta. Orduan ez zara nire itzala. Hori baino gehiago naiz. Zirkuko karparen gainean, autobus bat geldi.
zuk badakizu eguneko eta gaueko hitzak daudela. Zer? Badirela egunekoak diren hitzak eta gauekoak direnak. Eta ez diot nik behin liburu batean irakurri nuen. Egunekoak pentsamendu eta arrazoimenari lotutako horiek dira. Eta gauekoak berriz desio eta pasioetatik sortutakoak. Eroagoak, zoroagoak, benazkoak. Adibidez? Ez. Egunekoak dira, garbigailua, erosketa zerrenda, bazkaria prestatzea, lana, eta gauekoak berriz ametsa, liuramendua, fantasia. Kitauki maiuaren hotxa, arrau kitauki maiuaren hotxa. Irudimen zoroa, gehitu fantasia. Gauak berezko duen musikaz nasia. Izarren euripea, nire galaxia, barnean loratu zai, ametxen azia. Fikzioa egia, non ote da muga, neure buruaz ere egiten dut duda. Nola igaro ote naiz ametxen mundura, apur bat jolasteko ordua heldu da. Gaueko fikzioa egia, non ote da muga, neure buruaz ere egiten dut duda. Nola igaro ote naiz ametxen mundura, begiak zabaltzeko ordua heldu da. Ordua heldu da. Ordua heldu da. Ordua heldu da. Gaueko
Baina, nik zergaitik ez zaitut, hola, benetan ikusten, ezurra eragiz ikusten. Zuk zeure burua ikusten alduzu. Bueno, ispiluaren aurrean jartzen nahi zenean, bai? Ba, jartzaitez ispiluaren aurrean. Zer ikusten duzu? Ez dakit oso ilunago dena. Pertsona iluna zarela esan nahi duzu. Aizu, gaueko jauna, nire itzala baino gehiago zaren hori, nik inez jarri arrosko, Jakin nahi duzu zer nahi zen. Zure infrentzua nauzu. Zer? Zure infrentzua. Beste aldea. Atzeko zaurrekoa iruntzitara jarrizkero. Zu naizela, arraioa. Galtzerdi bati bezala, zeure buruari buelta eman, eta aurkituko duzun hori. Zer? Motza da mutikoa. Zu naizela. Ni in. Zu us. Zer? Res. Egunon gaueko. Bueno, edo gabon. Bueno, berdin dio. Gero arte.